Ba, hemen gaude, Asier Cuevas, Eibarko atleta, korrikalari, maratoilari, 2001-etik hainbat maratoi egin ditu, eta sekulako marka lortu ere bai, berak ontsa aitortu digu, bere lehenengo maratoian 2:15 marka esarri zuela. Zu, Asier, bueno, askotan ibili zara maratoitan, lehen txokatu zen, maratoi proba, hor izan genuen Estela Navascuez, Nafarroak atleta, ezagutzen duzu, berarekin egin izan dituzu liebre lanak eta, no, konta apurtxu bate nola izaten den hori, liebre lan egitea berarekin? Ba, Sevillan izan zen, Espainiako txapelketan, eta bueno, ni atera nintzen berarekin liebre bezala egiten, ez da? Hori behar da, errimua mantendu, eta berari lasaitu, azkeneko galdian animatu, abitariamento berai ba, lagundu ez eman, debekatuta dago ematia, baina bai lagundu, ireki lekua, eta gero azkeneko, sobre todo azkeneko kaldian, ja, ba, animatu. Zuek batera ateratzen zarete eta egiten duzue proba, oda, maratoi osua, 42 kilometroak elkarrekin. Bai, normalea erbian egiten du bere lana, 20 kilometra erotar daño, baina, bueno, ni ineman osua berarekin. Ja, azkeneko metrotan, ja, lagatzen dut, bea da protagonista, bea bakarrikaren sartzeko, baina, bueno, baina, ni egin eban berarekin iza dena, ja. Zuk ezagutzen duzu bera, adiez, atzo proba esuna maitu, esaten dute asko berotasuna, esetasuna, importantia da klima eta kontrolatzia? Bai, maratoia lekun, dependen zen lekua etxen dut, ez da? Rion klimatologia oso zaila da. Eta hor aklimatazioa eukin behar da, denaren gorputxa ez du berdin aklimatatzen, eta bea ez da ondo aklimatatu. Eta, bueno, azkenean gelditu zen, ez dakit, 20 edo 21 kilometrotan. Hori da, zuk lehen kontatu duzu, ez, 20 kilometroko martxan beha adibidez ikusten zen dula, jendeak sufritzen zula. Bai, ikusten da, klimatologia ez da ona, igual humedade asko eta berua ez dakit, baina humedadia segurazki altua izango da. Eta hori segin behar dago atleta batek, prestatu, joan aurretik, prestatu, pixkat... Prestatu, gero entxunin behar da ondo gorputxari, edanin behar da, niretzako buztiz behar. Guztiz bai, eta zure errimua lasaitu pizkatxo bat. Eta zuk hor, proba luzietan zu batez behar biltzen zara gainera 1 kilometroko probak eta egiten, noiz ikusten duzu zure gorputza, estoia laondo, hainkak gaur ez daukazule egun ona edo zaila da, jakitia? Zaila da, baina nila urte asko dara eta oso ondo ezagutzen dut, nire gorputza eta ondo entzuten dut bere abizuak. Bai, zuki jai nabaritzen duzu, hainkake gaur sartu edo gorputzez, bai. Bai, eta bueno, eta gero batxutan gertatzen da, igual gorputzez doia ondo, baina gero buelta ematen dau, eta azkeneko kaldia ondo arkutzen zara. Adibidez, 1 kilometroko probak eta zer da, guztiz ezberdina prestatzia olako proba luzia, eta, hau da, maratoia baino, bikoitza baino gehiago. Bai, baina prestakutza oso ezberdina. 1 kilometrotan gauzak azkarrak ez dira itxen. Itxen dira gauza luzia eta indarrazko entrenatu, mendian ibili eta entrenamento luziak egin. Eta maratoian, bueno, entrenamento luziak itxen dira, baina bebai itxen dira entrenamento azkarrak. Zukoin, esan duzu, aurten daukazula, bueno, elburu bezala munduko txapelketia. Bai. 1 kilometroko proban. Bai, Espainian izango da Los Alcázares, Murtian. Eta, bueno, eta haber ze ateatzen da. Nire prestakutza dago enfokatuta horretarako eta ikusiko dugu, haber nola ateatzen da. Zei txaropen daukazu bolan? Ateatxia, a ber, nola ateatzen dira gauza gero, eta ondo ikutxin banaiz, ba, bueno, irabaztia zaila da, baina hor aurrian ibiltzia. Ez dakit abasun hor denbora bat ezok markatu eta pixka aterreferentzi... Oain dekan ez, asko ganditzen da, baina nire helburua da nire marka bitxia, eta nire badakit, nire marka hobetzen badet aurrian egon lezera. Eta maratoiak eta aia albo batera utzi duzu, zeo jarraitzen duzu bai maratoiak? Etxendo maratoiak, baina beste nibelan. Zaila da konpaginatzea maratoi goi maia kirola itxia eta 1 kilometro. Guan, ja nabaritzen, zentartu itxen naiz 1 kilometro da. Bale, eta gero, hemendik aurrera bere jarraituko duzu liebre lanetan estelakin jarraitzeko? Ba, hori ez dakit, aber, datorren urtean nola dira demoraldia, igual estelakin edo bestekin. Baina ez dela da nire ekipokua eta, bueno, eta koinciditzen bagara, ba, igual egingo dut erbi bezala.
nola prestatzen dira maratoi bat prestatzeko? Oala, ez dakit ez emate egun lehenago prestatzen hasten da jendia? Gu itxen dugu prestakuntza 20-22 aztekua. Ta izaten dira, lehenengo amarrak generiko izaten da. Dia entrenamento lasaiagoa, gimnasio asko, ba, bindian ibil, igual biziketak ime bai. Eta gero ja, azkeneko 12 aztiak dira espezifikoak. Eta hori haitzen dira kalitateko entrenamentuak, tira luziak, entrenamento luziak, azkarra maitzen, eta ja, gimnasioa kendu itzen da, eta entrenamentoa dira ja, enfokauta ja, maratoia prestatzeko. Eta bueno, ja, azkan galdera bat hasier, mendik aurrera zer geratzen zaizu egiteko? Oain aurten 1 kilometro, eta gero ikusiko dugu, ber. Ez daukazu ja holan pentsatuta. Bueno, zeo zer badaka buruan, baina, pizkanaka. Burga. Vale, ba, hau izan da gaurkoz guztia, eta, bueno, hasier, ba, mi esker, tarte bat gurekin izateko, hemen Azpeitin, eta beste bat arte. Zuei, eta sorte hon, munduko txapelketa horretan. Vale, eskerrik asko, agur.